100 lagun elkartu dira Lebaskoz elkarteak deituta Baionako herriko etxea aintzinean homofobia eta transfobiaren aurkako nazioarteko egunaren kari. Arratsaldeon ikusentzuleo, baina gaur ona Bernart Etxepare Lizeora sartuko gara abenduan bertako handitzelanak ordaintzeko abiarazi zuten mapa bat gaino gehiago kanpainaren kanta eta bideoklipa aurkeztu berri bai dituzte Esnebetzak eta Amak taldeen eskutik. Iurre Bidegain lankidea egonda beraiekin. Ez galdu. Baionako Bernat Etxepare Lizeoaren aldeko mapa bat baino gehiago kanpainak urrats berri bat egin du kanpainari lotutako kantu bat eta bere klipa plazaratuz. Esnebetza eta Ama taldeek Baionako Bernat Etxepare Lizeoko ikasleekin kantu dantza bat sortu dute. Mapa bat baino gehiago da, ez? Nik uste mapa bataz arantza dola, ez? Azpiek bat azaltzen dira mapa, 20 urte eta gero berriz egotea, eta bere melodia ukitzea ezinbestekoa ikusten genuen. Banakagoaz, baina elkartuta, ez? Da, bat gara, herri bat gara, baina zazpi gara ere aldi berean. Eta nire nuena da, bizka, bideoklipean, agertzea zazpi herrialde horiek, eta zazpi herrialde horiek egiten dutela bat garen hori, ez? Eta ez dugula antzi behar, euskaldunak, izan alde bateko, herri alde bateko, leku bateko, herri bateko, lagun arte bateko, baina bat gara euskaldun izaten. Sortu duten dantza banako bat da, intzuzen. Beti izan nahi sortzi, banakoaren zalea, ez? Trikitixak jotzetan magoetzen jendea dantzan hasten da, eta asko emozionatzen hau ikusten nola doazen banaka eta bukatzen dute denak batea. Eta pixka bat hori nahi nuna dirazi, ez? Ikasleentzat esperientzia oso polita izan da Euskal Herrian gaindik grabatu den klip horretan parte hartzea. Bai, konten eiz, ez nuen bate espero horako proiektu baten parte hartzen alko nuenik, beraz, bai, biziki sorpresa hona izan da enezat, eta beste enzat ere ez, eta biskat estresa sortu du, baina azkenean konten gira bideoklipaz, beraz, bai, biziki pozik. Gogoratu behar da mapa bat baino gehiago kanpainaren helburua 2017an ateak ireki zituen Baionako Bernat Etxepare Lizeoaren beharrei erantzutea dela. Beharrak badira, barnategia jadanik tipiegi edo dugu gaur egun nahi dugun hezkuntz proiektua ere maiteko, ikasgelak biziki fite ere eskastuko zaizkigu, eta gero beste proiektuak garatzeko, izan lanbide heziketa edo arlo profesional garatu nahiko ginuke ere, eta gaur egun ditugun estrukturekin lizeoan horrek ez digu permititzen, beraz, joan behar gira aterabide batzuen txeka, eta aterabide horientzat behar ekonomikoak beharko dira, eta kanpaina horrek hortan lagunduko du. Badira 6 hilabete inguru abiatu duten kanpaina orain arte oso arrakastatsua izan da. Saldu ginituen inprimatu ginituen astapen batean, gaur egun 700 baino gehiago salduak ditugu, beraz 200 baino pixkat gehiago gelditzen zaizkigu. Ez da initz, gero ikusiko gerokoak, maparen beharra hor da, mapa hori behar litzateke eremu publiko zein pribatu guzietan, iparraldeko edo hegoaldeko herriko etxe liburutegi, kontzertu gela ostatu edo etxe guzietan behar litzateke. Hara, mila horiek salduko ditugu astapen batean, horrek jadanik behar ekonomiko bati erantzungo dio. Proiektuari bukaera emateko eta kantua berari bizia emateko Esnebeltzak, Ama taldeak eta baita Lizeoko ikasleek ere kontzertu bat eskainiko dute Ekainaren 3an Bilboko kafean txokian. Ekainaren 3an Bilboko kafean txokian izango gea. Pandemia ontako sortu genuen Esnebeltza Amak proiektu bat, eta ikusirik pandemia nazkagarria bukatu dela, proiektuari bukaera emango diogu Ekainaren 3an Bilboko kafean txokian, da zer hobeto abesti hau aurkeztea eta Lizeo Etxeparentzako egitea kontzertu, ez? Ikusentzuleo gaurko saioa mapa bat baino gehiago kantuaren kliparekin agurtuko dugu. Bihar arte!